Mighty, mighty, mighty. Oh, tip! Ahí en el Lendelorier, John Agorri. Corto tártalo. Anso al Arabi. Zorionak denontxat, zorionak hilara handia luzea izan da, baina tamales hemen rotondan Decathlonen ondoan, bo, bueno, pues, zera polizia nazionala heldu da, eta bueno, pues, zera moztu du gizakatea, eta gero pues, berotu egin dute, eta zera polizia gehiago deitu dute honea tortxeko, eta jabe bat heldu da, eta bueno, desegin du gizakatea, jabeak esan du, edo desegin, edo desegitema ez bakenu, zera, gizakatea edo atxiloketa eta izuna jarriko dituzte. Bultxaka, oiukaz eta gu beraien altuera ze, jarri gara, eta bueno, pues, azkenean bueno, pues, ze, mantxotu da, ordua heldu da, eta bukatzear ja eman dugu zera gizakatea. Txaloka, brinkoka eta zorionak gure esku dagoen partaide guziei.